que nos corresponde como ciudades europeas reivindicar precisamente ese liderazgo de esta unión desde la proximidad a los ciudadanos y desde la defensa de una Europa que basa su unión en valores compartidos y no en defensa de intereses. Ezinbestekoa dela kohesioa bermatzea Europan eta Europako erregio eta zonalde diferenteek oreka mantentzea eta biztanda baita ere arko atlantiko honek dauzkan arazo guztiei aurre egiteko ezinbestekoa dugu bertan gauden gune guztiak, erregio guztiak eta herrialde guztiak kooperatzea eta elkarlan bat osatzea, justu dauzkagun interesak eta dauzkagun erronka nagusiei aurre egiteko.